sortu zen udaletxetik, etorri zen proposamena eta aukeratu genuen talde batean lan egiteko. Talde hau neskena da eta 11 urtetik 13 urtetara lantzeko. Programa konkretu honetan, adibidez, egiten duguna da zirkuituak, ginkanak, eta pixkat mugituz emozioak eta landu egiten ditugu. Askotan, guk nahi duguna kasu honetan da autoestimua lantzea, ezta? Animali hauek zailtasunak dituenez, nola islaratu neskak, ez? Azken finean, animali hauek zailtasuna edo ezaugarria desberdinak dituzte eta neskak bebai, ez? Orduan, nola landu eta nola aukeratu eta nola aurre egin, ez? Txakurraren rola, motivazioa, berak motibatu egiten du neskakin behar duen dana, katalizadorea da. Emozioen kudeaketan eta laguntze dutez eta emozioen sarrera bat da txakurra pertsonentzat. Eta motivazioa eta katalizadoreaz gain bada erlajante bat, ez da? Txakurraekin erlajatu egiten dira, motibatu egiten dira eta holan emozioak kudeatu eta landu egiten ditugu.